dakizu nola esan behar zaitut. Bizi nahi duzu telebistan hiltzen diren horien moduan, oinazerik gabe, esfortzurik gabe, ahoa bentz ez musukatzeagatik. Berdin betetzen dituzu urteak, kandelarik gabe, kandelarik gabe, kandelarik gabe. Eta intxestua praktikatzen duzunean, zure buruarekin itxuli egiten dira gorpuzkinen haizeak eta neguak. Eta usain zarkor hori, bai, itxusia zara, baina denok gara itxusiak. Zer uste zenuen bada, botaka eginez lagunen eta hondakinen artean kentzen dugu